Eta? Geratzeko asmotan? Bai, ezkondu arte bai behintzat. Ezin dut zein, baina dituko zuz, bale? Venga, gura guztu. Inez honen ork deitzen dio jakin nahi du. Etzazu galdu arraldeko historio divertigarrienaren amaiera. Imaginate, lorrakanak ez, aste balen agotori dela, amikaza fanpar. Zerrekin behar du gore, zebaren dirurik gabe agur gure txea. Oin zeintzuik ez daukana da eskontzea. Help, socorro, ezkondu? Olvídense del dichoso dinero. ¡Aurrera con la boda! Goenkaleren atal berezia, astelen gauean ETV baten.